Aitor ingeniaritza termikoan doktorea da eta energia berriztagarrietan aditua. Ezagutzen duzue tur tarifa famatua? Zein da gomendioa? Gasari eta argindarrari buruz hitz egitera dator. Gurekin da Aitor Urresti. Kaixo, Aitor. Eguno, arratsaldeon, etorri. Aitor, saiatuko gara denok ere zertxo bai gehiago ulertzen, ezta? Hau guztia eta gomendio batzuk ematen dizkiguzun, nola jokatu jakiteko. Esan dugu argindarrarekin eta gasarekin hasiko garela. Hasiko gaitezen gasarekin. Batetik, enpresa pribatuek beren prezioak ezartzen dituzte, ezta? Eta bestetik, gobernuak ezarritako prezio finkoa dago, hori horrela da? Bai, hala da. Badago merkatu librea esaten duguna, eta hortze enpresak beraiek sartzen dabe prezio bat gasarentzat, eta gero dago gobernuak ezarritako tarifa berezi bat, eta hortze prezio finko bat dago, 3 hilabetean behin bai aldatzen dana, eta horri deitzen jako tur tarifa, ez? Eta, azken aldian asko entzuten ari gara guzti honen inguruan. Eta, Aitor, gasaren faktura eskuartean hartzen dugunean, zeri erreparatu behar diogu lehenbizi? Faktura hortan hainbat elementu daude, baina nik uste garrantzitsuena dela faktura normalean atzeko partean, agertzen da hor desglose bat, ordaindu beharrekoaren justifikazioarekin. Eta hortze agertzen da elementu bat dela gasaren prezioa. Normalean jartzen dau euros zati kilobati ordu, eta hori da une honetan garrantzitsuena dana, ez? Une honetan aipatutako tur tarifa horrek adibidez prezioan 0,06 inguruan egoten da, eta merkatu libreko fakturak gehienak egoten dira 0,9, 0,10, eta izatez, ointze berrizten ari diranak, ja badaude 0,16, 0,17, hau da oso prezio garestietan daude. Eta 0,6 orduko tarifa hori egokia da? 0,06, hemen zeruak oso garrantzitsuak, hau kontutan hartu behar dugu. Bai, prezio egokia da, egia da une honetan, berezik azken hilabeteetan gaz naturalaren prezio oso goraka egondala entzun dugu askotan, baina une honetan nahiko merketu da gutxienez estatu mailan gazaren prezioa, eta horrekin bat baita ere kontutan hartu behar dugu, nolabait gazak beste elementu guztietan daukan garrantzia hauen preziotan, eta orduan bai gobernuak arabaki du nolabait hori mugatzea, bai inflazioa eta larregi ez igotzeko. Orduan, sentzuzkoa da bi zentzuetan, hau da ekonomiantzat, baina baita ere une honetan prezioak nahiko moteldu dialako. Beraz, 0,06 hori litzateke momentu honetan dagoen tarifarik ekonomikoena, ez da? Eta gero aipatu dituzu beste batzuk, zenbat garestitzen dira? 0,16, 0,17. Eta tarifa egokia hartzen dugun kasuetan, zenbat aurreztu dezakegu? Datu batzuk behiratuta gutxi gora bera ohiko kontsumo batzuk eta ikus daikegu adibidez tur tarifarekin, tarifa merke honekin, urteko kostu ertaina 350 euro inguru izango liratekela, konpainiek orain kontratu berrientzat ematen duteneko prezio hartu eskero 850 euro izango lirateke, hau da 500 euroko diferentzia nahiko nabarmena benetan. Nahiko nabarmena da, bai. Altxatuko gara, ze orain pantalla handian jarriko izkigute olako datu batzuk eta elkarrekin aipatuko ditugu. Ondo. Bentxe, pantalla handiaren aurrera, eta ea zer agertzen den, zalantzak argitu nahian, bai hortan ari gara. Gas gomendioa, Aitor. Ea, gas gomendioa. Ea, gobernuaren gomendioa tarifa finkora tur pasatzea, hori aipatu dugu, ezta? Hori da, bai, une honetan nahiko argia da, ez? Beste tarifen prezioekin konparatuta nabarmen merkatzen da, eta beraz interesgarriena da une honetan, bai. Eta jartzen du urtearen amaiera arte horrek zer esan nahi du, ondoren elkartu eta aldatu egin daitekela edo? Hori da, 3 hilabeten behin berritzen da prezio hau, ez? Ez da finkoa urte osorako, baina gobernuak markatzen duenez, normalean gertatzen dena da, igoerak edo jaitzierak daudenean, baina bereziki igoerak daudenean, ez da larregi igotzen. Hau da, ez da igoko une honetan merkatu librean daudeneko prezioen maila berera, hori izabelitzateke iaia iruko iztea. Zenbat handitu liteke, uneko 10, uneko 10 altua izango litzateke, baina kasu hortan 0,06an egon beharrean 0,07an egongo inateke, hau da, oindik ere, merkatu libreko prezioekiko nahiko merkeagoa. Oso ongi, orduan pentsatu ezakegu beraz urtarriletik aurrera igo egin daitekela, baina ez hainbeste, ezta? Printzipioz ez dirudi larregi igoko danik. Orduan,
gomendioa hauxe da, baina erresa da tur tarifara pasatzea? Bueno, horrek kezka asko ekartzen ditu edo ekarri ditu azken aldian, ez? Printzipioz, hau atarazenean, hasiera baten, enpresen bulegoetara joateko aukera bat zegoen, gainera, bueno, aipatu behar, enpresa berezi batzuk, bakar batzuk dirala tur tarifa hau eskaintzen dutenak, baina badira ohiko enpresen filialak nolabait esateko, ez? Orduan bezakit, Iberdrola, Naturgy, Total Energies guzti hauek, badaukate beren enpresa propioa egiten dutenak. Orduan, ohiko bulegotara jutea bazegoen, baina azken aldian hasi dira pixkat, nolabaiteko uholde bat etorri danez, jende guztia aldatu nahian, hasi dira nolabaiteko trabak jartzen, ez? Eta hor dago une honetan gakoa. Trabak bertara joateko, telefonoz deitzeko aukera ere egongo da? Hori da, aukerak une honetan dira, bulego batzutan oindik ere atenditzen dute aldaketa egiteko, eta hortaz aparte telefonoa eta web bidez egiteko aukera badago baita ere. Telefonoarena, benetan ni neu egonaz saiatzen eta ez dago modurik, hau da, itzoiten egoten zara, kasu batzutan, ordu bete egon zintezke pixkat itzoiten, badago beste aukera bat, eta da web bidezko formulario bat betetzea. Baina egia da, web bidezko formulario honetan, badaude elementu batzuk nahiko komplexuak diranak pixkatu lertzeko, eta ez da horren erraza askotan, ez? Zalantzan behintzat gelditzen gara, ni neu geldituna zalantzan gauza batekin, baina, gomendioa da, deitzerik ez badago, deitzeko modurik ez badago, eta trebezia pixkat eukita internet bidez, formularioa betetzea, zerbait gaizki badago, konpainiak dituko dago, nola bitoko akatz guztiak zuzentzeko. Osongi, gomendioa, eta hortxe trabak traba, aurrera egiteko gomendioa. Eseriko gara berriz ere? Pasa. Aitor, edonor pasa daiteke tur tarifa horretara? Bai, tarifa hori librea da, ez dago inongo arazorik. Zer gertatzen da, kasu batzutan egia da, segun eta gure konpainiarekin zenolako akordioa daukagun, baliteke epe finko baterako aldez horretiko konpainiarekin jarraitu behar izana, ez? Hori bereziki gertatzen da, faktura bateratuak dauzkagunean elektrizitatea gehi gaza, hortze behiratu beharko genuken benetan zenolako baldintzakin daukagun gure kontratua. Baina normalean hori alan izan da, gehien jotagian izunen bat edo ordaindu beharko litzateke, eta fijo, seguru, aurrezten dituzuneko 500 euro horiek baino gutxiago izango dela, beraz, merezi dago indik ere. Baina kasu honetan ere, gasa bakarrik aldatu ezakegu, hau da, konpainia berarekin baldin baitugu energia eta gasa, aldatu daiteke gasa bakarrik. Bai, hori da bakarrik, bakoitza beraldetik baita ere banandu liteke, eta gasa faktura tur tarifa ematen dueneko enpresa batekin kontratatu arazorik gabe. Edonork esan duzu, Aitor, baina ostalaritza munduarekin zer gertatzen da? Hori da, edonork hori da etxeetan, eta hortze dago gakoetako bat, ez? Tur tarifa badauzka muga batzuk, hau da zenbateko kontsumoa arte kontratatu dezakegun, 5.000 kilowati ordura arte izaliteke. Normalean etxe bizitza baten, 5.000, 10.000 araino gehien jota izango litzate, beraz hortik nahiko zabala da, baina bakarrik etxe bizitzetarako da. Eta orduan, ostalaritza eta beste hainbat enpresetan, hor arazo bat dago, ez? Eta ia da nolabait hori momentuz estaldurari gabe gelditu dela. Aitor, beraz, zure gomendioa da tur tarifa finkora pasatzea, baina nola dakit nik esate baterako ze tarifa dudan? Tur tarifa hortan, une honetan guk gure tarifa behiratu eskero, gure fakturan, hortze agertzen dira elementu nahiko. Hauetariko bat jartzen du R.1, R.2, R.3. Horrek markatzen du zenbateko kontsumoa daukagun urtean. Horren arabera, tur.1, tur.2 edo tur.3 hori kontratatu beharko genuken. Hori normalean agertu liteke erreferentzi hori fakturaren lehen horrian, baina gehienetan agertzen da bigarren horrian desglose ekonomiko hortan agertzen da peaje batzuk, bidezari batzuk, eta peaje horietan agertu beharko litzateke ze fakturari dagokion. Zen horren arabera bidezariak ezberdina dira. Gehiago kontsumitzen badugu, orduan bidezari altuagoa da eta gas naturala enpresian pixkat txikiagoa, ez larregi, baina nortze nolabiteko aldaketa batzuk dauzkagu. Baina behin hori jakinda nahiko erraza da. Gasari buruz ari gara, Aitor, argindarrari buruz ariko bagina orain, zein da zure gomendioa? Kasu honetan ere badago tarifa erregulatu bat?
Elektrizitatean kasuan nahiko antzekoa da, merkatu libre bat dago eta merkatu erregulatu bat, baina nortza desberdintasunak askoz handiagoak dira, ez? Merkatu librean aukera anitzetako gauzak daude, badago prezio finko bat egunerako, badago prezio finko bat nolabiteko sasoi desberdinetarako, aldatzen daneko prezioak, hor danetaik ikusten dugu. Merkatu erregulatuan daukaguna da merkatuko prezioa, eta hori azken aldian askotan entzun dugu, ez? Subasta bat, enkante bat egoten dela, eta horren arabera orduro aldatzen da prezioa. Baina une honetan ez dau gobernuak esartzen prezioa, ikizik eta merkatu erregulatuan zuzenean merkatuko prezioa ematen digu ordu bakoitzerako. Une honetan ez da bat ere erraza esatia zein dan aukerarik onena. Oin, ez da gita, abuztuan galdetu eskero, argi esango nuken, ez, ziurrenik, merkatu libreko prezioak interesgarriagoak izango liratekela. Une honetan, justu esken asteetan kontrakoa gertatu da, merkatuko prezioa da tarifa erregulatua merkeagoa izan da, eta azken 2 egunetan kontrakoa gertatu da. Beraz, benetan ez dakigu ze gertatzen ari da, ez? Bagaude halako aldaketa une baten, eta oraindik ere, nik uste dut, hilabete bat edo egon behar garala begiratzen merkatuak zenolako portamoldea daukan, benetan gomendio bat egiteko. Beraz, momentu honetan oso zaila da gomendio finko bat ematea argindarrari dagokion, ez? Hori da, merkatuko prezio asko aldatzen da egun batetik bestera, eta gainera egunean barruan baita ere, eta orduan ez da oso erraza konparatzea, ez? Benetan merkatu libreko kontratuak edo erregulatuko kontratuak zeintzuk dira merkeenak. Albistea da, etxe bizitzak galdara komunitarioa dutenei ere baimendu zaiela tur tarifa. Hori da, gaz naturalaren tur tarifa, oinarte normalean galdara zentralizatua daukateneko eraikinetan kontsumoak 50.000 baino handiagokoak zian, eta orduan ja esan sartzen, baina gainera kontsumitzaile anitzak diranez, normalean ezin zan tur tarifa eskatu ja, gobernuak propio atera dau tur tarifa berri bat, kasu honetan lehen aipatu dugu, ez? Tur bat, tur bi, tur hiru, hau izan litzateke tur laua, bale? Kasu honetan komunitateak berak kontratatzen du tarifa, baina egia da nolabait kontrara bezala edo erabiltzaile bakoitzak, hau da, etxe bakoitzean kontsumitzen den gaz naturalan, bereziki beroketarako, radiadoretan eta kontsumitzen den gaz hori, kontagailu propioak eduki behar dutela, ez? Oinarte izatez legez derrigorrezkoa zen, eta orduan, baina larrei betetzen ez deneko arau bat danez, gobernuak ezarri duna da, errebaja bat edo murriztapen bat eduki nahi duzu prezioan, orduan araudia bete, ez? Eta hortik dator nolabaiteko, santzu hori edo gakotx hori, ez?